Hortzikoa, Aimar Garamara. Lehenengo handi, okera harriakin, ia nola botatu zegoen. Kaikua. Animatu, bildu bite. Apai, venga! Baina horre horretu amika dugu zora gela. Ino etzen ez? Minutu zora nintzatu gona? No, hori txala baina binizio orduan amaika huntzen alta. Bai. Ua, zentu etzunak horrein egin dugu. Hora ernian betik eta hori bion orduan? Espero, no? Oye, baina hori espero da? Io comunque, questo è ya, bigarren alemina. Arna sartu du. Zier zegoen. Garbi da duentzat. Momentu izakena. Eta gogoratu, gona berrogeita bi kiloko argia da, Zarpel Beliza atletiko atletikoa, okasokoa, zozkatiki baserrira eraman, urtezkoa egitzen. Bagarrik, bilauna, hartu diturreteko. Bagian dek, sampai dia negara. Baik, pesta dengan semua jalan itu geri-geri. Lawanan dari saya juga, ya lah, mau kopi apa saja. Apa? Venga, vamos. Iya, batean artean animatzen du. Apai, venga. Apai. Kurma Puncul.
ライフlehenengo amila Joseba, Jolaza. Epa, Joseba. Lehenengo Joseba. Hortakia, kontatu zago, bertakia, baina gero aixa, garrendu dugu. Ya, Joseba, bigarren kasualdean gina. Jarri hor, gero gainetan. Beso dut egin ditu horretik. Beso dut egin tein daga. Oide, gero. Ánimo, Fiscal, directo de la Fiscal. Doble Inder bai. Hor doble Inder gastatuek? Juan Jurteko harri berbera dara eta den urtekoak bai. Harrian zera du. Urtiak ez ezaten matematik. Epa, hirugarren dira. Pultxun! Ánimo, Joseba, ánimo, bota ánimo, bota ánimo. Apa, Joseba, oide eta. Venga, apa ahí. Venga, opa! Hirugarrena,